Ketak produkzioak sortu duen Iker Kolomo dugu gurekin. Artista eszenikotzat hartzen du bere burua, eta gaurkoan eskuartean dituen proiektuak kontatuko dizkigu. Ongi etorri, Iker. Kaixo. Moduz? Ondo, mila esker, ona gonbidatzagatik. Noski, bai, horre. Inigo egiten ari zela proiektu bat, eta barrez, eta esan zian, badago aktore bat, ere... Bai, berarekin nago lanean, eta nire proiektuak ateratzen ditut. Ketak produkzioak egin dut konpainia moduko bat, hor Instagramen ikusteko, eta pixkateri spam egiteko, ez? Eta, nire proiektuekin nabil, ere. Nola ditzen da, konpainia? Ketak. Vale. Ketak Producciones. Dago Instagramen, YouTubeen, bideo bakarra dago oraindik. Baina, joanen gara pixkanaka gauzak egiten. Bai, garatzen edo. Bai, eta momentuz hor. Vale. Eta zure konpainia propioa da edo... Bai. Vale. Nik egina eta pixkat ikerketa eszenikoa egiteko, formatu berriekin ibiltzeko, eta hori da nire konpainia, Ketak. Eta horrela, artearen mundua oso anitza da, ez? Orduan, non kokatzen zara horrela sortzaile moduan edo bakarrik antzerkiaren arlo aurkitzen duzu edo arlo gehiago? Nire gustatzen zait esatea artista eszenikoa naizela. Vale. Azkenean antzerkia ere bere eremuak dituelako, ez? Eta hau da antzerkia, hau performantza, hau dantza, eta nire zaizkitu gustatzen etiketa horiek edo gauzak horrela enmarkatzea, ez? Bai, sailkatzea. Horregatik nahiago dut esatea eszenikoa, azkenean hori badela leku batean gertatzen den zerbait, ez? Estena, hori delako. Eta baina, antzerkiaren mundutik nator, aktore formakuntza daukat, Madrilen egon nintzela 4 urte La Lavanderian, antzerki ikasketak egiten. Ere hemen Iruñean egon naiz, Butakan, Teatrolarin, Nafarroako antzerki eskolan, leku guztietek pasa naiz, eta orduan antzerki formakuntza bat daukat. Beraz oso antzerkilaria naiz, ez, nire lanean, baina naiz beste disiplinetara isten eta pixkat hori ikerketan daukat interesa. Eta La Lavanderiara ikastera joateko erabaki hori, argi zeneukan gaztez niretik, joan nintzen Madrilera antzerkia ikastera, edo izan zen... Ni bigarren batxilergoan egonean konturatu nintzen aktorea izan nahi nintzela. Bigarren batxilergoan nahiko berandu orduan. Bai, nahiko berandu. Ni zientziak ikasi nituen, institutuan gainera. Eta sartu nintzen egin nuen selektibitatea, nire ideia zelako kimika karrera bat egitea. Eta gero konturatu nintzen, baina, kimika gustatzen zaizu, baina ez aktori izatea bezain beste, ez? Eta erabaki nuen, Madrila joan nahi nintzela, Resadera, ikasketak egitera. Selektibitatea egin ondoren, joan nintzen Madrilera, egin nuen sarrera azterketa, oso gogorra dela, ez dakit hemen horbaitek aipatu dizun. Gogorra zaila uste dut aurten, horrengo kurtsorako esan nahi dut, aldatuko dituztela gauza batzuk eta erraztuko dutela sarrera, baina oraindik ez dakit nola aterako den. Eta, azterketa egin nuen, baina ez nuen genditu. Orduan, atera nuen goi graduko FP bat, Andoain egon nintzen, kameren kontuekin errealizazioa egiten. Eta, gutxienez, kameren atzean nengoenez, gauza batzuk ikasi nituen, eta hola. Eta gero bukatzerakoan, joan nintzen Madrilera, eskola batera, La Lavanderia, ikastera, antzerkia ikastera. Eta hemendik 4 urte eman ditut bertan, egon nintzen urte erdi bat edo horrela ikustenea Madrilen zerbait ateratzen zen proiekturen bat klasikiden artean edo, baina azkenean ez zen ez eratera, hemen Iruñera bueltatu nintzen. Eta, hemen Iruñean gauzatxoak egin ditut, momentuz ondo goaz. Eta hori, estrenatu nuen nire obra, 17 Bertso Beronan, gero Enekantekin egon naiz lanean, ere aktore bezala.
Hora, antzerkian euskeraz pixkat ere egiten, aktore euskaldun asko ez dagoelako, hemendik hori ere kontu bat da. Ta horrela, hori naiz. Eta orduan, bueltatu zinen eta esan duzu estrainatu zenuela zure obra bat zuzendutakoa edo idatzitakoa? Bai, nik idatzitakoa, nik zuzendutakoa eta nik antzeztutakoa. Kontua da ez dela ohiko antzerki obra bat, teatro inmersiboan sailkatu daiteke, eta, antzerki berezi bat da. Kontua da nik, ea nola saltzen dudan orain. Kontua da nik publikoari ematen dizkio dela MP3 batzuk, aurikular batzuekin, binaka jartzen ditut, eta... Binaka, baina horrela tokatzen den moduan. Egiten, Hamazazpi bertso beronan, da obraren izena ez, eta badago Romeo eta Julietan oinarrituta. Orduan, nik egin nahi dudana da ikustea ea Romeo eta Julietaren mitoa, ez, amodio romantikoaren mito hori, ea gaur egun oraindik garrantzia dauka. Edo gauzak aldatu dira inbeste ez daukala zentzurik, ez? Shakespearek idatzetako obra hori. Orduan nik hau ikusteko egiten du nola... Hori, Romeo eta Julietak egiten duten ibilbidearen antzeko bat, MP3 baten bidez. Orduan, sailkatzen ditut Romeo eta Julieten artean, ez? Bikoteak sortzeko. Eta bikoteka ematen diet hori, MP3 bat, bi aurikularrekin, eta orduan bakoitzak jartzen du bada. Beraz, horrean lotuta geratzen dira MP3 eta aurikularrekin. Eta play ematen diote eta hasten dira ibilbide horrekin. Eta ikusten dugu, audioa bukatzerakoan, maite mindu diren, Romeo eta Julieta bezala, ala ez dugun lortu. Eta hor dago jolasa. Eta zu zaude baita ere zuzenean MP3a entzuten duen bitartean, edo ez? Nik hori grabatu nuen bere garaian. Eta aurkezpen moduko bat egiten dut, pertsonak sailkatzeko, eta gero bukatzerakoan ere jasotzeko gauzatxo batzuk egiten ditut. Hor, jendea bukatzerakoan, itxiera moduan. Eta horrela, oso pozik, egin nuen estrenoa, berriz antzeztu nuen, eta ematietate sari bat, Nafarroako gobernuak, gazte topaketetan saria eman diate. Aurtengoa? Bai, aurten. Ez diate sari potoloa eman, baina hautatu izan naiz. Daude 3 sari, ez? Edo nola funtzionatzen? Bai, kontua da, 30 pertsona edo 30 proiektu aukeratzen dituzte, eta haietako 8 aukeratzen dituzte sariduntzat. 2 kategoria bakoitzeko, ez? Orduan, arte eszeniko eta dantza eta musika, badela hor pixka... Kategoria bat bakarrik da? 4 kategoria dira. Ez baina diot, uste dara plastikoak, ez? Ba, dira plastikoak. Diseinua, ikusentzun... literatura eta eszenikoak. Claro, eszenikoen barruan sartzen da hori musika, dantza, antzerkia... Hori kategoria bakar batean. Bai, hor kategoria nahiko potoloa da. Nik uste jende asko zegoela gure... Ez que joan nintzen arte topaketetara... Bai? Parte hartu izan dut, noiz bait. Eta baita ere, aurten joan nintzen zenbait obra ikustera guztiak, ez? Zure ez nuen ikusi. Baina, galdu nuen. Baina, eske ezin izan nintzen musikakoan. Azkenean ordutegiak da... Baina, gauza interesgarriak sortatzen dira, ez? Eta ezagutzen dituzu, hori hemengo artista gazte asko, agian ez duzun ezagutzen lehendik, ez? Eta gainera aurten egin dute topaketa batzuk. Benetazko topaketa batzuk, egon ginen hor Lekarrozen, egon ginen, etxe batean, asteburu bat, guztion artean, elkarlanean, tailer batzuk egiten, elkar ezagutzen, oso garrantzitsua dela, eta, niri gehien gustatu zaidana izan da, saria ondo dago, baina, beste artista gazte batzuekin topatzea, ere oso interesgarria eta hori garrantzitsua da, ez? Eta arte eszenikoen artean 2 sari daude? Bai. Eta horietako bat jaso zenuen? Ez, hautatua izan nintzen, 30 proiektu horien artean, baina, hori, oso pozik, ikusten duzulako ere zure proiektuak aukera dituelako
sari bat jasotzeko, ez? Saria jaso ez arren, Bai, ulertzen dut. nola baiteko, hori, garantzia edo itxura ona daukala. Bai. Eta hori, proiektu horrekin pozik, gero Binigorekin institututik ezagutzen garela elkar, eta gero topatu ginen urteak pasata teatrolarin. Eta eskaini zidan beste proiektu hori egitea, eta baietz esan nion. La Maleta deitzen den proiektu. La Maleta, bai. Errefuxiatuen kontua eta jorratzen duena? Bai, hor Inigo egin du dramaturgia lan polita, liburu horrekin, azkenean, erakutsi dizu, ez? Liburua. Liburu infantila da. Ez ditu, ez da 8 hitz hori bakoitzeko, ez? Guztia irudiak eta... Claro, eta orduan hori Inigo egin du kriston lana hor, testu guztia pasatzen, gauzak jartzen, eta, oso poetikoa eta polita geratu zaio. Nik uste, hor, testu gustora egingo dugu testu horrekin lan, bai. Eta zein da zure papera edo obran edo, zein da zure rola? Maletan? Bai. Bani protagonistaren papera egiten dut, Markelena, deitzen dela, eta bada, irakasle moduko bat, errefuxiatua dena, egiten duela bere herrialdetik alde, eta topatzen da, ailegatzen da, mundu berri honetara, ez? Antzerkiaren mundu honetara maleta batekin. Badela, bere bizitza guztia dara maleta horretan, ez? Denetarik sartzen da maletan, eta horregatik dago izenburuan, ez? Oso garrantzitsua delako elementua. Eta hori da papera. Eta nolakoa izan da sorkuntza hori egitea, ez orain, Madriletik bueltan Iruñan lagunekin, eta gainera zu ere, etortzen zinen obra imersibo batekin, ez du zer ikusirik, ez antzerki familiarra, bestea, ez dakit, alde batetik nola izan da prozesu hori, eta bestetik baita ere, jakin nahi dut, lehengo obra nola izan zuen harrera baita ere Iruñan, ez? Igual ez gaudea inoituta horrelako antzerkia eta ikusten. Behin Iruñera iritsita nahiko zorte ona izan dudala uste dut. Egon nintzen Iruñeko aste beltzan parte hartzen, aktore bezala, aktore euskalduna nintzelako, eta ezagutzen duzun, baina bada antzerki, UPNako antzerki taldeak egiten duen ekintza batzuk hori, aste beltzan, eta egin nioen Poiroten papera, Agatha Christieren antzeslan batean. Eta bertan ezagutu nuen Jaion Lurtasun, badela una taldeko zuzendaria. Eta berarekin hizketan, eskaini zidan enekantekin lan egitea, eta horrela atera zaizkit pare bat proiektu, eta hor egon naiz ere pixkat erritmoa hartzen, ez? Eta hori, oso eskertuta bin ere Jaionerekin, eta hori, erritmoa hartzea, ez, azkenean. Eta gero, parean egon nintzen nire proiektuarekin, nire proiektua lantzen, azkenean, bukatu nuen arte, egon nintzen Uharteko zentroan grabatketa guztia egiten, eta aurkeztu nuen Oñako Deieta proiektu edo... konbokatoria, deialdira. Deialdira, Zitzen da ateratzen. Hori, con los pies en las nubes, ez? Eta bertan antzeztu nuen Fiteron. Orduan Fiteron nahiko jende asko etorri zen, eta oso gustora egon ginen hor guztia frogatzen, urduri, ez? Esaten duzunaz, gauza berri bat delako, arraroa, ez? Claro. Eta ikusi behar zen nola hartzen zuen publikoak, ez? Eta, jende asko hori gustatu zitzaion, argazki oso politak daude. Hortik, Instagramen ikusi daitezke batzuk. Eta sortu zen amodioa hau ez? Batzutan beste batzutan ez. Hori gauza bitxia da bai, ea sortzen den ala ez, baina. Eta gero Iruñean egin nuen San Jorgen, eta hori oso gustora egon ginen, bertan. Eta hor nik uste amodio gehiago sortu zela, Fiteron baino. Baina, ez dakit, Fiterorekin zer ikusia daukan edo. Batzutan herrietan, ez? Ezagutzen dugu gehiagi elkar eta... Ja, ezagutzen dugu elkar eta... Lotxa edo. Honekin berriz egunero ikusten dudala, ez? Enparantzan, rekonparantzan. Hori da.
Bai. Bueno, tamen Iruña, hori, gustora. Bai, eta gauza raroa da, ez da, Espainian ez da oso, ez da gehiegi egiten. Eski orokorrean Espainian nik uste horrelako antzerkia bai performantza, bai horrelako antzerki imersiboa edo elementu horrela teknologikoa sartzen dituena, edo ez da oso ohikoa eta ez da oso harrera igual ona. Espainiatik kanpo funtzionatzen du gehiago. Gehiago, Europan bai dago. Hemen, egon nintzen tailer batean Carlos Tuñonekin, badela hori antzerki imertsiboa hori eramaten duen bakarretako bat, ez, hemen Espainian. Eta beno, berak egiten ditu gauzak, baina ez dakit beste inork egiten ditu horrelako gauza arraroak, ez. Performantza egiten du Abel Azkonak ere, hemen Naparra dela. Angelika Lidl ere existitzen da. Angelika Lidl ere. Eta Angelika Lidl joan behar izan da askotan kanporantzera, orain dago Madrilen justo. Bai, egon nintzen bitan ikusten, Ez du gehiagi ulertzen emakume hau. Hori da beste kontu bat, asko gustatzen, baina bai, hori beste kontu bat da, ez? Bai, baina hori, ez du oraindik, ez ditu sustraiak bota, ez? Horrelako gauza, baina, bueno. Ez bai, bitxia da. Bueno, jendea animatzen baldin bada, ez? Urrengo sortzaileak edo animatzen baldin bazarete, animatzen baldin bagara, horrelakoak ere sortzera, azkenan igual publikoak ere hartuko du, ez? Azkenan ohitutzen gara, los hijos de las circunstancias, ez? Eta ematen digutena azkenean da, sortzen dugun etxea edo sortzen dugun kultura, ez? Orduan igual, gehiago egiten baldin bada, ohituko gara eta ulertuko gehiago edo. Ni pixkat gertatzen zaidana da, hori, esaten duzunean antzerkia, ez? Jendeak pentsatzen duela, hori, teloi gorria, antzerki maskarak, ez? Eta butakak, eta hori guztia. Eta kontua da hori, hortik atera gaitezkela, ez? Grotoskik esaten zuen, antzerkia egiteko behar zen bakarra bazela leku bat, antzezle bat eta ikusle bat. Eta horrekin ja jolastu daiteke. Orduan, nik egiten dudan antzerkia da. Baina antzerkia ere escape room bat da. Bai. Zenbat gauza dira antzerkia, ez? Baina, klaro, eskema horietatik arteratzea, ez? Eta esatea, nola, antzerkia kalean egitea. Eta gainera MP3 batekin ibiltzea. Oso arraroa da, ez? Eta publikoa ez badago ohituta gauza ezberdinak egitera, ikusi duen gauzarik bitxiena Angelika Lidl bada. Eta Angelika gauza oso bitxiak egiten ditu, arraroak, nik ikusi noen Madrilen eta asno bat sartu zuen estenatokian, behin, bazela, egiten duen asno bat. Baina ere antzerki batean egiten du, butaketan esertzen zara. Gauzak han geratzen dira, ez? Estenatokian. Ez dago laugarren paretarik, baina, hor dago kontzeptua, ez? Eta hori apurtzea ere, arraroa egiten da. Baina nik uste hori, gauzak pixka eta apurtu behar direla, ikusteko ze gauza berri sortzen diren ruptura horretatik, ez? Eta horretan dago, pixka eta experimentatzen. Zure kabuz pixka bat plano horretan, baina baita ere, imaginatzen dut ere, mundu honetan, egin behar dela denetarik, ez eta horrelako antzerki familiar bat ere, iruditzen zula ideia hon bat ere beste zenbait gauza esploratzeko, ez? Imaginatzen dut. Bai, eta gainera hori, ni beti izan naiz txantrean sinaztu bin begiralea, aurrekin egiten dut lan askotan, eta hori, publiko guztietarako antzerki bat egitea, ez? Oso ondo iruditzen zait, eta gainera hori, errefuxiatuei buruzko daukan erreflexio guztiarekin, hori, gustatzen zaidala, erreflexio hori izatea. Askotan ikusten ditudalako filmak edo beste antzerki obrak aurrendako, baina ez dute... Mamirik edo. Ez dute mamirik, ez? Hor geratzen dira, politak izan daitezke, ez, edo delakoa, baina nire gustatzen zait hori nolabaiteko ikaskuntza izatea edo hori esaten duzun mami hori. Eta nik uste maletako daukala. Hor errefuxiatuei buruzko erreflexio polita egiten du, eta ikusi beharko da. Nola funtzionatzen duen, ez? Guztia ulertzeko, ez? Baina, bai, hori konbentzionalagoa da, ez? Baina, antzerkia ez du zertan italiana izan behar, ez? Ala italiana.
Baina, bueno, ala italiana bada ez dago ere gaizki. Baina nik uste hori gauzak gehiago izan daitezkeela. Horregatik nire lanean intentzioa da hori pues, apurtzea, ikusteko nondik atolatzen diren gauzak. Baina, bueno, ez da, nekantetan egin dut ere Bai, dela lan. justo kontrakoa, ez? Bai. Baina, bai, bueno, imaginatzen dut baita ere, azkenean naiz eta lan baten zuk gustoko duzuna eta zu egiten duzuna, pues, behar hori sentitzen duzulako, ez sortzeko edo gauza kontatzeko, baita ere, lanbide bat da, ez? Eta Bai. orduan behar dituzu gauza asko egin edo gauza ezberdinak. Gero, ekonomikoki ez, sustentatu ahal izateko zure burua, ez? Nire gustatuko litzateke honetaz bizi ahal izatea, ez? Ezin duela edonork esan, hori antzaketik bizi dela, ez? Bai, zaila da, eta horregatik pues, gauzak egitea, gauza asko egitea eta pues, gutxi kobratzea gauza askotatik, ez? Hori ideia bat da, bai. Nola planteatzen duzu zure burua, adibidez etorkizunerako, egonkortasun bat lortu ahal izateko, edo horrelako zerbait, nola planteatzen duzu, osea, nola ikusten duzu formula bat... Pues ez daukat ideiarik, osea, aurten egin naiz autonomo. Bale, osea, egin zara autonomo. Ausartu naiz autonomo izaten, gurasoekin nagola, gurasoekin nagoenez, zorte handia daukat, eta horregatik egin naiz autonomo, horrelako babesa daukadalako. Eta ikusiko dut, Bere fruituak ematen dituen. bai, ea gauza ateratzen den, edo nola dijoan, ikusteko pena meritzen duen edo ez. Osea, orain baukat urte pare bat dira tarifa plana horrekin. Bai, tarifa plana. 80 euroko... 80 euroko hilabeteak direla, eta horregatik... Bai, ateratzen oferta bat. Bai. Baina, claro, bukatzen direnean, ikusi behar dut, gauzak atera diren, eta hobenoan edo ikusi beharko da. Claro, eske autonomoaren asuntoa gure munduan ere da pixka trampa, ez? Ze azkenean autonomo egitearena dago baita ere pentsatua lanbide batzuetarako hasten zarela eta gero joan behar zarela normalean progreso batetan, ez? Adibidez, zurgina zara, egiten zure enpresa txikia, hasiera maituzu bizpahiru kliente eta gero egiten duzu ez dakit zure klientela nahiko handia edo psikologo bat zara, jartzen duzu zure kontsulta, baituzu bizpahiru lau, gero ez dakitzen bat, ez? Claro, urteak pasata gehitzen dira, orduan, urteak pasatza kobratzen dizute gehiago. Eta ulergarria da, eta badoa orekatua. Printzipioz, gero zurginek ere badutela bere kontua. Bai, baina egia da gure lanbidea denez, hain horrela, ez batzuetan, nik uste, autonomoa da, daukagun formula gutxienetariko bat, baina hori ez dagoela, hain ongi pentsatua gure lanbidearentzat, ez? Zizan dezakezu, urreskola urte, eta gero, urte bat ez... Badaukagu, artista izateagatik badugu registros berezi bat, ez dakit nola ditzen... Artistas y toreros? Artistas y toreros, bai, horrezako berdinean, ez? Claro. Eta badaukagu aukera, hori nola ez ordaintzeko, ez dakit nola, eta buruz ari naiz, orain. Baina, artista izateagatik badugu gauza berezi bat, eta egin dezakegu, hori, nola esan, hilabete hauetan ez dut lanik egingo, beraz naiz autonomo izango. Bai, iaen alta edo baja eman, ez? Bai, eman dezakezu baja hilabete batzuk urtean zehar, eta gero berreskuratu, ere baitugu beste tramoak ere txikiagoak dira artista izateagatik. Bai. Baina, ez dira oso excepzio handiak eta ez dute gure lanerako favorea handirik egiten. Eta hori, dirudi azkenean, antzerkia egiteko bide bakarra badela asoziazion bat egitea, ez? Eta hori, dirurik ez irabaztea antzerkia egiteko, ez? Amateur moduan, ibiltzea, profesionalki beharrean. Eta, bai, horrela da, ez dakit, autonoma ez dago ondo pentsatuta orokorrean, ez? Eta artistentzako ez da ere, edo gutxiago.
Bueno, orain egin dute artistaren estatutoa, ez dakit lagunduko digun Bueno, edo laguntza gehiago beharko dugun, ez? Baina behintzat ari dira horrela pausu txikiak baldin badira ere ematen, ez? bai. Así que, bueno, joango gara ikusten aber nola dijoan asuntoa. Baina, bai. Baina, politika nola doan ikusita ere, ikusi beharko dugu, gauza horiek aplikatzen ez? edo. Ez dakit nola bukatuko duguna. Bai. Orokorren mundua nola dagoen. Ja. Guau, moten du pixka bat ola, beldurra. Baina, bueno, jarraituko dugu, ez dakit. Bai, aurrera jarraitu beharko dugu. Guztiak Ez dago beste. Ez dago beste zer egiteko. Eta gero, adibidez, etorkizunera begira, naiz eta horrela autonomoa zarela eta bazauden horrela hor ikusten ea zer gertatzen den, proiektuen arira, baituzu horrelako beste proiekturen bat buruan, edo gustoko litzazuken zerbait horrela pila bat. Bai, badaukat etxean kuaderno bat. Kuaderno bat? Daukat etxean. Bai, ideien kuadernoa da. Claro. Eta bertan idazten ditut, hori burutzen zaizkidanean gauzak, hor apuntatzen ditut. Ere badaukat nire paretan kortxo izugarri handi bat, positez bete da. Osea, hor denetari jartzen dut, ez? Eta orduan berreskuratzen ditut ideiak, lantzen ditut, pixkanaka, horrela, ea zer egin, jakiteko. Momentuz nago saiatzen, bueno, hau, primizia da. Bueno, hau aterako da, jakin dezazun, 2024an, osea. Bueno, orduan ez da primizia, orduan. Baina nago egiten beldurrezko antzerki bat. Hori da ideia egitea. Gustatuko litzateke body horror lantzea, pixkat hori, gorputzaren deformazioarekin daukan, osea, zerikusia daukan beldurra, ez? Amputazioak, hori transformazioak, horrelako gauza arraroak, zineman asko ikusten dela, ez? Baina antzerkian ez da ikusi. Eta uste dut ideia ona dela, antzerkian ikustea, azken finean aktorea hor dagolako, ez? Telebistan ikusten dugunean badakigu pantalla bat dagoela tartean, Eta ez dela gure gana hurbilduko, Ez dela hurbilduko, baina antzerkian hurbildu daiteke. Eta nik ikusten badut tipo bat, beso bat faltan daukala, tipo horri besoa falta zaio. Eta hori berentazkoa da. Eta nik uste beldurrak hori badaukala horrekin zer ikusia. Errealitatearekin daukan erlazio horretan. Eta saiatzen ari naiz, hori beldurrezko antzerki bat prestatzen. Baina, bueno, pixkanaka noa, oraindik ikerketa asko egin behar da. Beldurra egitea eszenatokian, nik uste pelikuletan eta beti dago efektu espezialen eta guztiaren... Bai, pelikulak erregeak dira, horretan. Laguntza, baina gero beldurrezko antzerki bat egitea zaila da. Baina interesgarria baita ere, eta nik uste dagoela, publiko bat, esplotatu gabe horrez, zentzu horretan, adibidez, orain Halloween eta horrelakoak daudela, adago jende asko gustoko dituen horrelako gauza goreagoak eta bat, eta ez daude espazioak, lagun batekin nengoen hitz egiten beste gunen, zuen zegoela Bartzelonan edo horrelako parke atrakziones tematiko bat edo. Bai. Eta... Bai, badago... Bartzelona uste dut dela beldurrezko parke tematiko bat. Eta literal, zu sentitzen ditu, eta gainera, zuk ematen zu permisio, permisio edo... Bai, sinatu behar dituzu paper batzuk, ez da? Bai. Zer, inkluso badago jende sartu daitekela biluzik. Zuk ematen zu permiso, sartu zaitezke biluzik. Bai, uste dut ikusi nola bideo bat YouTubeen, horregatik daki zertaz ari zaren. Bai, eta zuk ematen zu baimena biluzik sartzeko eta zure gorputza ere ukitu izateko edo jotzeko edo denantanik ere egin aldizute, ez? Edo orduan, badago... Bai, realitatearekin hurbiltasun hori, ez? Jolasteko. Azkenean hori, filma bat ikusten duzunean, ez? Hor dago eta hor gertatzen da, baina ni hemen dago sofaan palomitak jaten. Baina, gero... Nik ezin dut palomitak jan, beldurrezko pelikuletan eta horrelako pelikula goretan. Ez dut ulertzen. Hori, nek egiten du, nola da posible? Horik bai, baina... Ni ez. Nien ez oso... Ni empatizatzen du pila bat edo horrelako pelikula dramatiko bat eta pizza bat egin horretarako, pues ez. Osa, ezin dut, izten zaite... Ni beti nago artista moduan ikusten, en plan, que buen plano, edo... Hala, ze interpretazio ona, nola egin dutena, horrelako gauzekin nabil. Ja da, hori, de formación profesional, esaten dutela, baina, bueno. Bai.
Bai, nik uste jendeak paranomita jaten dituela ere beldurrezko pelikuletan, edo? Baina, karo, hor zaude horretatik kanpo. Bai, zure konforte Claro, zonan, ez? eta gero niri oso polita iruditzen zait paper bat filmatu behar izatea, ez? Zergatik, ez dakit hori legala den edo beharrezkoa den, osea, ez dakit paper horri firmatzea legalki zerbait esan nahi duen. Bai. Izan daiteke ez, baina zuk firmatzea Ja, hori psikologikoki ja badauka. psikologikoki leku batean jartzen zaitu eta esaten duzu, ostia, firmatu dudala zerbait, Ja. hau serioa dela. Eta hori ja da, osea, ez dakit behar dutelako egiten dutenez, osea, edo para dar más miedo, baina. Ez baina nik uste baietz, zenbait lekutan beharrezkoa dela. Ez dakit, baina, osea, ala bada edo ez bada, osea, Ja, psikologikoki ja psikologikoki ja egin du lan guztia. Eta gero, gela barruan gertatzen dena beste kontu bat da. Bai. Baina, joder, claro, eta paper batekin, lortu duzu. Osea, beldurra ematea hori horrelako gauzekin egiten da. Engainatzea eta, ez dakit, oso bitxia da eta asko ikasi behar dut, asko ikertu behar dut ere, antzerki obra hau egiteko. Baina, bueno, hori denborak esango du ea nola doan. Bale, beraz hor zaude beste arlo batzuk ere esploratzen, eta... Bai, denetari daukat, kuaderno horretan. Ja, ikusten du. Gauza asko aipatzen ditut, eta... Zaude orain pilpilan hor... Bai, kontua da hori denbora behar dutela gauzak. Gero 17 bertso egin dut bakarrik, baina konturatzen naiz proiektu handiagoak egiteko beste jendearen laguntza eduki behar dudala. Azkenean pixkat hori eskalagatik eta nire osasunagatik ere. Eta horrela, aurkitu behar ditut pertsonak eta ea nola moldatzen dudan gauza beste proiektu handiagoak egiteko eta horrela. Hemengoa, beldurrezko antzerkian nik nahi dut antzerki handia izatea, ez? Antzerki batean egitea, kasu honetan, enaiz antzerkitik aterako, baina eta horrek hainbeste aktorekin, teknikaria, bestuario, ez dakizen bat, eta claro, nik bakarrik egin ditzazke eta hainbeste gauza, baina gero ja laguntza behar duzu. Eta hori da kontu bat. Bueno, gutxinaka, ez? Bai. Hasiko gara zeratik eta gero ja joango gara piezako enkajatzen. Bai, pixkanaka guaz. Guai, oso ongi, dituzu proiektu pila bat hor. Bai, lanpetuta nabil. Lanpetuta nabiltza, bai, ikusten zaitut. Oso ongi. Bueno, joango gara ja bukatzen, baina nik uste ekarri duzula zertxo bait, ez? Beti izaten dugu pertsonaren zerbait hemen. Karri dizuet. Zakizerekin lotuta. Karri dizuet, orain montatuta daukanarekin erlazioa ez, MP bat karri dizuet. Bale, hau da erabiltzen duten hori. Bai, 17 bertso beronan erabiltzen duten MP bat, karri dizuet. Bateriarik gabe dago, ez da pizten. Baina, bueno, hemen utziko dizuet ikusteko, antzerkia egin daitekela ere, beste modutara eta beste kontuekin. Jarri nahi duzun tokian, hemen uste ditugu ja gombiatuen gauzak. Ze presio, jarri ezaket, hor letretan ere. Bai, begira, hor dago. Denetarik ikusi dut. Claro, perfecto. Hemen, ez bada erortzen. Pentsatuko dut igual dela aire kondizionatuaren edo... Bueno, primeran, pentsatu ez da. Oso ongi, Iker, joango gara bukatzen ja, baina azkenengo galdera, ez ditut nik egingo dizu ja, aurreko gonbiatuak. Ainela kasu honetan nire ja elkarrezakotzen duzu. Nire ezaguna da, bai. Zure zuzendaria da. Ja, ze traizio egin didan. Zuzendaria. Orduan, gorrotu duzun filma bat, nahiko erres utzi dizu. Ostia, gorrotu dudan filma. Gorrotua da nahiko fuerte. Asko gorrotu ditut. Bai? Bai, baina eske filma asko ikusi ditut, filma txar asko. Esango dut Eskuadron Suizida. Bada buruatu zaidan lehenbizikoa. Egon nintzen zineman ikusten, eta hitz egiten dudan bakoitza, filma horri buruz, haserretzen naiz, baina, a unos niveles, ematen dute 30 minutu, soilik pertsonaiak aurkezten. Bai? Nik ikusi, esken horietako filma... Bueno, ez ikusi. Ja, definitivamente. Ez dut gomendatzen.
badira hori, nola, DC-ko kriminal asko ez, edo mutante edo superheroi hauek, baina, bueno, badira bianos, ez? Eta, orduan, biltzen dira bi, jaten, ez, restaurante batean, eta irekitzen dute hori, folder bat, ez, destos, eta, hau da, Killer Croc, eta orduan agertzen dira, Killer Croc, eta, soy supermalote, eta 30 minutu ematen dute, osea, egiten guztiak horrela berdina 30 minutuetan ezin da. Osea, filma bat, erritmo bat behar du, eta ezin da 30 minutu horrela egin. Asko, eske aserratzen dago, film hau, eta ikusi dut de mierda, osea. Baina, Eskuadron Suizida ezin dut. Bueno, nik uste pelikula horiek duzela ya como asegura, osea, hainbeste ikusi izango dituztela, orduan egin dezaketen nahi dutena, Bai, hori da tristea, ez? Claro. Osea, bai. Eske Eskuadron Suizida. Eso zerretu, lasai, ez dut. Erenik aserretuta aterana. Bai. Vale, ez dugu ikusiko, baina, bueno, badakizu esaten dutena, ez? Noa publi mala, ez? Naiz eta kritika bat izan, hori esaten dute, bai. Igual jende joango da honen ikustera Eskuadron Suizida jakiteko ea supertxarra denala, ez? Eske oso txarra. Orain da zure txanda orduzu ezabatzeko eta Klariona. Haien, Eta ezakizu norden urreko gonbidatua. Ez ezakit. Normalean horrela da. Eta jarri ezakezu nahi duzun galdera mota. Osea, artearekin lotuta, artearekin lotura ez duena, pertsonala... Buratu behar zaitea ze idatzi. Claro, eski pentsatzen ari ezen dut zure filmarik gustokoena, baina ez errepikatu nahi. Claro, bueno, zan ezapezu. Ez, zerbait pentsatu dezaket. Duzu hastia, lasai. Bai. Venga. Oiga, aportu dut Klariona. Eski eskolera vuelta ez gaude goituta Klarionarekin ibiltzera ja. Hala, Perfecto. A ver, konta iguzu. Zein da zure postrerik gustokoena? Maravilla. Hau asko interesatzen zain nire bizitza, ea zein den postrerik gustokoena. Gustuko jatea? Bai. Sukaldatzea baino gehiago. Bai, pues sukaldatzea ere garrantzitsua da. Bai, gustatzen zaite ere. Bai, baina, bueno, jatea gustoko. Claro, ni ere. Vamos a apuesta, ongi. Aukeratzekotan. Primeran, ea zer dioen urrengo... Hori da, ikusi barko zuzulea eta urrengo elkarrizketa eta horrela jakin. Horregatik egiten duzu, ikusteko guztia. Bueno, mila esker. Zuei. Eta zorte hon, proiektu guztietan, ea... Bai, ea guztia ateratzen den. Ateratzen diren guztiak, eta seguro energia landanekin zerbait ateratzen dela. Eta bueno, bestela bizita jarriko dugu beste punture batean, eta listo. Aurrera jarretuko dugu, ateratzen bada edo ez bada ateratzen berdina. Hori da. Mila esker, guztia batik. Egonen gara, ikusiko dugu elkar eszenatokitatik edo ez dakit, kaketatik edo... Mundu hau, azkenean. Edo aterki bersiboan, kaletatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.